Haueko 12 eta 10 ziren 4 magnitudeko lurrikara Arabako bihotza astindu duenean. Ez da arriskuri, gauza normal bat da, normalean hainbat urtetan zer gertatzen dira. Epizentroa Iruñaokan kokatu da, baina astindua lurraldeko hainbat udalerritan nabaritu dute, baita alboko probintzietan ere, batez ere, Errioxan eta Euskal Herriko gainontzeko lurraldeetan, horren lekuko Tutera, Azkoitia eta Getxo, besteak beste. Failadun sistema baten gaude, eta bertatik energia liberatu izan da eta sumatu izan da. Lurrikarak ez du inolako kalterik eragin, eta ez da erreplikarik espero. Gertatuko diren mugimendua gertatzen baldin badira, sumatzeko oso zailak izango dira. Jaurlaritzak ez du beharrezkotzat jo mugikorretara alerta bidaltzea. Geneukan informazioa gertatu izan den momentutik, ja konturatu izan gara larrialdi aldetik segurtasun handia geneukala eta horregaitik ez dugu gu bidali mezurik. Baina lurrikara gertatu eta minutu eskasera Androideko bezeroek mezu hau jaso dute arriskuen berri emanez. Bueno, da mezu bat, baina oso sobredimensionatuta zegoela aipatu dezakegu bai. Larrialdi zerbitzuek 400 eta 500 dei artean jaso dituzte azken orduetan, baina Jaurlaritzatik mezua argia da, ez dago kezkatzeko arrazoirik.